Zenbat iritzi ta zenbat neke, hamaika aste ta hilabete, izan ditzake kartzela bate, bihurtuz gure aterpe, bihurtuz gure aterpe. Alfredo presondegira, ta Twitterari begira, txoriak mututu dira, bere iritzia eman zulako, kartzela nahi dute bete. Gaur egunean gure iritzia garesti ordain liteke, garesti ordain liteke. Leku goxoa ez da kartzela, leku krudela eta ospela. Jakina da lehen ia edonor eraman gintzaketela, eraman gintzakeetela. Gaur egunean nola nahi, hitza delitua da hain, ta pentsatzea ere bai. Esango dute gizarte aske ta demokratikoa dela, baina zentsurak bizirik darrai, garai batean bezala, garai batean bezala. Ibiltzen hasi eta amildu, egiara nahi dugu hurbildu, baina askotan gure beldurrak esan nahi duguna hildu, esan nahi duguna hildu.
baina noiztik da mesede, borratzea berriz ere, 120 karaktere. Injustizia usalatzeko beharko genuke bildu, ez orain eta ez inoiz ere, ez gaitzatela isildu, ez gaitzatela isildu.